Ginaren txupetea. Noiz utzi behar duzu txupetea, Gina? Inoiz ez, nire txupetea da. Baina handia izandakoan bota egin beharko duzu. Ginak ahoan sartu du txupetea. Noiz ez, noiz ez, noiz ez. Orduan, piknik batera joaten zarenean ere eraman egingo duzu? Horixe, eta aietaketako kuate, bai. Eta pisinara joaten zarenean ere bai? Bai, txupetearekin busatuko dut. Eta handitan ere txupetearekin joango zara lanera? Horixe, ni beti txupetearekin. Ezkontza egunean behintzat ez duzu eramango, ezta? Bai, onde emango dut oineko politarekin. Orduan, Gina paseatzera doa. Bapatean Otsoa agertu da. Otso zatar goze samorratua. Jan egingo zaitut txatxarrori. Ai, uti bakean. Ze? Dio Otsoak tutik ulertu gabe. Uti bakean. Benetan, Otsoak ez du ezertxo ere ulertzen. Baina zer diozu? Ginak txupetea kendu eta marru egin dio. Gaiztoa eta antipatikoa zara, uti bakean. Otsoak irakiten dauka odola. Bai, gaiztoa eta antipatikoa nahi zortaz. Orain txeikosiko duzu neskatxa. Tori, zupatu, honek lazaituko zaitu. Bapatean, Otsoak ez dauka Gina jateko gogorik. Otso gaizto eta antipatikoa, Otso goxo eta atsegina bihurtu da. Irribarre batekin, basoan ezkutatu da. Ez da sekula itzuliko. Gina etxean sartu da. Non duzu txupetea? Galdu egin alduzu. Ez, nik baino askoz gehiago behar zuen bati eman diot.